Evangelioa danok edo gehienok ezagutzen dozue evangelioa, ez da, gutxi gora bera. Zergaitik gaur ospatzen dugu erregeen eguna? Mintze, evangelari batek idazitakoa daukagu, eta hori egia dalako. Zuek erregeen eguna, ospatzen zagoze, gurasoek ondo portatu dira? Seguro que baiez, ez da? Zuen berezita, gurasoek onak izan diralako, ez? Eta uste dut, pentsa zuepe bai izango zinen. Orduan gaur ospatzen duguna erregen eguna da. Eta erregen egunak evangelariak dinozku hor jaiotzetan, belenetan ipinten doguz. Maria Virgina, Ama Virgina, erregeak, hartzainak, aingeruak. Evangelariak ipinten dauzkuz horre gauza guztiok. Ipinten doguz horre gauza guztiok. Eta hortxe esaten dauzku, jangoikoak bialdu dauzkula bera mundura etorteko era bat Jesusen bitartez. Eta Jesus hori gugana etorri zan, eta aurkitu eban ama bat, Maria Virgina bere ama izateko. Eta San Jose bere senarra aita orde izateko. Eta baita gero agertzen dira, Belenen jaiotzeko ume hori, jaioko zan, Jesus hori, pobre, txabola baten, hartzainak, ezagutuko eben, aingeruak agertzen dira, eta gaur ospatzen duguna, irakurri duguna evangelioan, gaur irakurri duguna, mago batzuk konturatu ziren. Izar bat agertu zan, zeruan. Izarrak, orduko denporan, izaten ziran, jangoiko edo zeruko mirari batzu bezala. Ez zuten jakin zelan izarrakan argia, goitik eskegita, zelan zegozanan eskegita argiak eta bar, izarrak eta bar. Eta horrek begiratu honek mago itxurez ziran ikerlari batzu bezala. Eta aurkitu eben izar berezi bat, jangoikoak olaizen nahi izan ebalako. Jaunak olaizen nahi izan. Eta izar hori horrek zer esaten eutzen eurei, jaiozala errege handi bat, munduko erregerik garrantzitsuena nunbaiten jaiozala. Eta orduan bere bila hasi ziran. Jesus edo errege horren bila. Magoak urtetzen dabe euren lurraldeetatik eta badoaz. Errege horren bila nun etedan bizitzen. Zer jasoten da bidean? Jerusalenera heltzen dira eta han izarra desagertu egiten jake. Eta galdetzen hasten dira, nun jaioete da hori errege hori, nun ete dago hori ume hori. Eta Herodes, daiztoak, galdetzen hasi zanan, bere denporako jakitu nahi, nun jaiotzeko zan Mesias erregea. Eta esan zien, Belenen. Eta zer esan zien Herodesek, zoan zaiteze, eta gurtu, eta ikusi, eta neube gero gurtzen joan eiten. Baina zer gaitik, berak ez eban nahi errege hori mundura etortzerik. Bera nahi izan eban errege bakarra izatea. Eta gaiztoak esan duzen, zoaze, eta neube joango naz. Baina zer gertatu zen, joan ziren Belenera, berriro izarra ikusi, eta Jesus aurkitu eben Mariagaz eta bar. Irakurri dugu evangelioan. Evangelariak San Mateok esaten dauzku. Eta zer gaitik guri esaten dauzku hori evangelariak, zertarako? Jesus hori edozelako erregea da? Ez. Jesus hori jaiozana guretzako erregerik handiena. Berezkuetan dauka, zeru eta lurreko erreinu guztiak, eta guri emoten dauzku gure bizitza eta dana guretzako emoteko. Erregeak zer eskaini dutzen, errege handi horri, urrea, intzentzua eta mirra. Zer esan nahi du horrek, urrea, gauzari karuena, garestiena, mirra eta intzentzua,
jangoiko bezala gurtzeko, berari opariak egiteko, jangoikoa bezala gurtu eta postu egin ziren. Eta Jesusek ze erregalue egin eutzen errege honi. Joan, beste bide batetik zuen lurraldetara joan zaiteze. Baina, zer eruen euren barruan, bizitza barri bat, postasun ikaragarria ezagutu eban Jesus jangoikoa eta bere maitasuna ezagutu eben. Guri zer esaten digu horrek, gu guztio Jesusegan bila joan behar garala, Jesusen bila joan behar gara. Jesus aurkitzen dugu irudietan, elizan, eta baita gure bihotzetan eta munduan beti dago gure artean. Baina bila urten behar dugu, Jesus bilatu egin behar dugu. Bilatzen hasten bagara, bera etorriko jaku gure bizitzetara. Agertuko da, Mariagaz, Ama Virginagaz, laguntasuna izango dugu. Postu gaitezan oparirik ederrena, Jesus bera da, eta gure opariak izango dira, berari, emon gure bihotzak laguntasuna emon deizkura, eta bera bedeinkatu gaizala gure etxeak, gure fedea sinizmena indartu dagiala, eta postu gaitezela guztio. Mundu honetara bakia eta zoriona ekarriaz. Hala izan pedi.